Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala zurituta jantzazu bere ala laranjaz margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin luzaz begira egon zuri horiz margotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea, belardia, ostota umorea berdez margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez margotuko dut Erromako zubia. More ubel morea, ostadarraren azken kolorea morez margotuko dut Erromako zubia. Egun osoa loa da, indar pixka batekin, zer moduz? Ederki baizuela unak, guk izugarrizko poza daukagu Pelipek geltoki eder honetara ekarri gaituelako, Zuek ere pozik altzaudete, Orduan ederki pasatuko dugu arratsaldea elkarrekin ziur. Ui, zer da hau? Aizue, zue jarri alduzue hau hemen. Eta nor jarri du ba kutxa hau, holtza erdian? Traban dago, ezta? Aizue, nik esango nuke hau sarkofagoa dela. Entzun, ez gara ba Egipton egongo, ezta? Eta non gaude ba? Non? Euskal Herrian! Miarritzen eta zer egiten du orduan, ba, miarritzen sarkofago batek? Ene, entzun duzue? Ene, uste dut barruan norbait dagoela, entzun duzue? Aizue, estalkia zabalduko dut? Ziur? Ia da.
Ramon, Agamenon, ala Txiribiton laugarrena den, baina naizue, neri momia hau ezaguna egiten zaite, zuek ere ezagutza duzue. Geldi hor mustro itxusia. Ara. Non ikusi dut nik lehenago kapela urdin hau? Nor daki. Zer, orain ez daukazu antzinako faraoien antza handirik, Pepito? Tira, ez da zerretu nagusi. Ez horreko guztiak ikutu dituzu, txotxolo! Bai, zera, potxolo nago jantzi hauekin. Ez da baiet? Aizue, denok batera, Pepito, txoropillo! Pepito, txoropillo! Pepito, txoropillo! Hauzi da! Urrengoan, tartzanen jantziarekin etorriko naiz. Kitxo, Pepito. Kaikua! Baina, barregarri geratzen ari zara gure miarritzeko adiskide guztien aurrean. Kontxo, beira, utzi zuzokeriak alde batera eta intzazu behingo zehoze, funtsezko zehoze. Badakit. Zozketa kutsakarriko dut, eta horrela, gure gaurko lau ikazkinak ezagutuko ditugu. Ados? Kontxo, hasi zea behintzat zentzu pixka batekin hitz egiten, Bazen garaia, tira. Ekarri zozketa kutsa berenkatua behingoz. Gaur ere mozorrotuta, lagunok. Edo besan da, mozorrotuta ez, mozolotuta etorri da hau, Ia gaurko lau partaideak behintzat, ondo ateatze dituen, Aizue hori erresa data, ez da? Ia ba. Hemen txedugu zozketa kutsa, eta gaur ere ez digu inortxok ere utxik egin. Azela guztiloa! Primeran! Ia ba lagunok, nik talde gorriko bi partaideak aukeratuko ditut, eta Pepitok berriz talde urdinekoak, Astera goaz. Ia ba... Hemen txedaukat. Mari Subas! Etor dadila bereala! Apa! Partaidea, arratsaldeon! Az esprina bota duzun, Konten altzaude? Bai. Sorpresa, ez da? Bai. Ederki ba, lehenengo partaidea badugu, eta orain bigarrenaren bilagoa zia ba. Ia ba... Zein dugu hemen... Edorri itoiz, zetor dadila bereala! Bueno, mentxe jarri zorionak, Bigarren partaidea zara, zurekin talde horria osatu dugu. Ondo zaude? Bai. Ederki ba lagunok, orain talde urdinekoak ezagutzera goaz. Ondo, orain talde urdineko momiak ezagutuko ditugu. Ara, hemen txedut lehenengoa. Lagun. Tomas Zugarramurdi! Zer moduz? Zer moduz? Ongi. Ongi, hori da, motel, oso ongi. Eta orain zure taldekidea ezagutuko dugu. Hemen txezaitu. Ea, nor dugun. Marina Sein! Kaixo, Marina. Bai, kaixo? Bai. Irabazteko prest? Bai. Bai, oso ondo, hori da. Ba, hemen talde urdina, eta hor talde gorria lagunok. Hori da, dena prest dugu finalerdia antolatzeko, baina honez, gauza da falta zaigu. Ikatza beraz pixka baten bilagoaz, eta berehala itzuriko gara, gero arte. Agur! Guazen!
Kaixo Miarritze, arratsaldean. Badakizuen nor naizen, Kakusina, kakusai handiaren Andre Gaizekina bai. Egin txalo zuen idolo berriari. Txalo egiteko esan dizuet. Agurreta ole zuen nagusi berriari. Baina, ze gertatzen da hemen, Akaso nauzue maite, Iparraldeko umemokoak. Arratsalde osoa purrustaka eman behar duzue, Bai. Beraz ez didazue ongi etorri beroa eman behar, ezta? Ez. Ederki damutuko zaizue bai, ederki. Gora kakusai eta gora kakuseina. Ekosiko duzue bai. Miarritzeko lagunak, ongi! Bai, ederki pozten aizoa da. Zer, ikusi alduzue zenolako pieza bitxia aurkitu dudan? Ederra da, ez da? Eta oso zaharra omen da, 100 urte omen ditu. Euskaldun zaharrek, aintzinako euskaldunek egindako artelana omen da. Eta noski, oso baliotsua da, asko balio du. Beraz, kutxa egoki bat bilatzera noa, barruan ondo egoki gordetzeko. Bitartean ondo zainduko duzue, ez da? Bai? Eta mirri eta txiribiton, adibidez, petraloiek azalduko balira, ez inola ere utzi ona hurbiltzen. Konforme? Bai? Akabo bestela, Arratsaldeon Miarritze! Begi bistan duzue, birri fumantxu! Atxidon, borroka hartetan, maizu gorena nauke! Txintxantxon! Txiribiton! Karateka nauk, txiribiton! Karateka! Txiribiton, zer da hori? Ire askaria? Baina,
Aburutik jota dago, Mamolio, hori ez du jatekoa, eset? Uste? Espa, hori zer duk, eskultura bat, eta gainera? Txirriren antza xaukak! Babu horpegi berbera, ez da? Kampola Roxaren eskultura bat duko, nombre? Hori ze, Txibiton, ekartzak hori melontzio. Txibiton, emaidak, artelanak ez dituk ibesalako gorilentzat asmatu. Aixue lagunak, mesedez lagundu iesadazue bere honera etortzen Txiribiton. Eza jozue, Txiribiton, utzi! Berriro. Txiribiton, miarritzeko aur guztiak ari eskik eskean, Miarritzeko bakarrik, Baionetik ere etorri dituk, Eta Hendaiatik, eta Bidartetik, eta Senperetik, eta Xokoatik, eta Getaritik, eta Azkainetik ere etorri ditugu batzuk. Baietz, bai. Bai? Ederki, kostaka, baina lortu dugu, Hau, arduraz, erabil behar dugu, ez da? Emeki jarri behar dugu bere lekuan, baiet? Ez dugu hau txi behar, ez da? Ondo dago? Adi, lasai. Orain ikusi biharreko bai, ikusiko duzue. Ni ere bai, Artaburu! Izugarria izan da, Aixue, gerriko beltza, marroia, urdina eta dena, emango diate, Onena naiz, onena! Sandro, onena! Onena! Hasta... Artabururik onena, aizimirri! Ze arraio egin dio nire artelanari! Artelana? Bai! Nik ez dut artelanik ikusi, Nik karateka nauk, ez artista. Karateka eta ze demonio egingo dian nik orain kutxa honekin! Beraz! Txirri! Zer? Nahaztutago! Zergatik? Nik ez dudalako, zer egin, esaldegi ez dudala nik ezer egin. Gezurra, imposeibola, nien nintzen hemen eta, ni Hendaian nintzen. Hendaian? Hendaian atzo egon nintzeni, Hendaian. Kantuan bezala bize, atzo Hendaian nintzen, gaur berriz, Miarritzen. Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan, txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen.
Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Zinizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Japa oinez, ari naiz ibiltzen. Iritsi da finalerdia antolatzeko ordua. Horretarako hementxe ditugu prest alde batetik talde gorria eta bestetik talde urdina. Baina badakizu jolasean hasi baino lehen gure partaideak ezagutzea gustatzen zaigula. Ia lehenengoak nola izena du? Azkaine. Nola izena duzu? Magi. Magi Zabax, ezta? Bai. Nongoa zara Magi? Azkaine. Azkainekoa? Eta zer da gehien egitea gustatzen zaizuna Azkainen? Euskal dantza. Euskal dantza? Balakizu baten bat ondo dantzatzen. Adibidez? Erdizka. Ai, ze polita. Eta bigarren partaidea Elogi Itoiz da, ezta? Ondo esan aldut? Ondo esan dut? Bai. Bai, nongoa zera zu Elogi? Zuraidekoa. Ara, eta zuairen zer da gehien egitea gustatzen zaizuna? Handbalea. Ui, eta zer da hori? Joko bat baloiarekin jostatzen dena. Ara, baloiarekin jokatzen den joko bat, eta ona altzara bertan, bai? Bai. Bai, ala, tira, ona izan behar duzuna da gure ikatz txapelketan, beraz horik ondoren ikusiko dugu, eta oraingoz txaloa behientzako! Primeran, eta orain talde urdineko partaideak ezagutuko ditugu. Nor dugu mutiko jatorra hau? Tomas Ugarramurdi. Primeran, tomata, nondik zatoz? Ziburutik, ondo. Eta kontaidazu entzun dut instrumentu bat ederki jotzen duzula. Ze instrumentu da? Trompeta, primeran, aizue. Eta nor dugun eskapolita hau? Marina Sein. Nondik zatoz, Marina? Senperetik, primeran. Eta zein da zure zaletasun nagusia? Euskal dantza, primeran, aizue. Dantzaria eta trompeta jolea eta zuen txalo polita, hori da. Eta orain, gure izarra handia besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe! Pixkanaka, urbiltzen ari da, eta gure lekuak hartuko ditugu, hementxe, eta Magirekin hasiko gara, bai? Nahi duzu? Ba, hartu hementxe duzu zure lekua, eta hasi nahi duzunean! Hau paneska! Iepa, animo! Ui, animo, Magi! Epa! Lasai, lasai hartu eta punteriakin! Ui, animo! Ia, Magi! Iepa! Ia! Hau, ba! Baina zizte, haupa, Magi! Animo! Bi! Ederki zaitza! Iru! Jesus neska! Martxa! Oso ondo, Magi! Ikusi duzu lagunok, Magik lau sartu ditu eta orain Elogiren txanda da, beraz? Hartu zure lekua eta nahi duzunean, hasi nahi duzunean! Ba! Primeran hasi zera neska! Bi! Jesus emakumea! Iru! Ui! Animo, Elogi! Ui! Ia bai! Lau! Bost! Bikain! Sei! Jesus neska! Zazpi! Ia ba! Zortzi! Ia! Bederatzi! Amar! Oso ondo! Erorrik amar sartu ditu primeran dago, eta beraz talde gorriarekin bukatu dugu orain. Deskantsu bat hartu hor bankutxoan, momentu baten, eta guk talde urdinari ekingo diogu, ia ba? Marina, zuen txanda! Etorri onera, Tomarekin hasiko gara, bai? Nahi duzu?
Ba, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa, Toma! Iapa! Ia bain nor pixka batzuki. Ui, animo! Ba, primera Tomak! Bi, aupa! Iru! Ui, ia ba, animo! Ui, ia sartu da hori, Ui, lau! Aupa, aupa, Tomak! Bost, bikain! Ui, primera antzaletza! Sei, aupa, gotel! Iapa! Etorri honera! Ba, Tomak guztira 6 hartu ditu eta orain Marinaren txanda da, bai? Beraz, hortxe duzu lekua, hartu eta hasi nahi duzunean. Aupa, Marina! Ba, primera nasizia! Bi, hau da, martxa! Iru! Lau! Aupa! Ui! Iaba! Animo, Marina! Ui! Ia! Bost! Oso ondo! Sei! Primera! Zazpi! Ederki! Aupa, Marina! Etorri danak aurrera berriro ere, eta puntuaketari errepasu txiki bat emango diogu, Iaba ze gertatu den finalerdian. Talde gorriak hauxe egin du, Magik 4 hartu ditu eta Elogik 10, beraz guztira 14 puntu dira, txaloa behientzako ederki egin dut eta, zorionak! Eta talde urdinarekin ikusi duzue, Marinak 7 ikatpusketa sartu ditu eta Tomak berriz 6. Beraz, 13 ikatpusketa guztira. Horrek esan nahi du, talde gorria finalera pasatuko dela, zorionak! Ondo! Baina beti bestela, oparia ditugu finalera pasatzen ez den taldearentzako eta urdinek motxila paregababek eramango dituzte eta zuen txalo ikaragarria! Noski! Beraz, baditugu bi finalista orain entrenatzeragoaz jaurtiketa batzuk egin eta ondoren finala antolatzera etorriko gara, gero arte, agur! Zer Mirrita Txiribiton, gogoko alduzuen miarritze? Oi, oso polita duke, Postal bat bializio bat Amona Martzelonari, inbidia pasarazteko! Ze, ondo bazkaldu duk Txiribiton! Beraz, Biarritz bizitzeko leku ezin hobea da, ez da? Noski, niretzat batez ere, Mirritze! Leningrado bezala, baina nire horez. Badakit, Mirri eta Txibiton, badakit. Ara, inguru honetan, baserri bat erosiko dugu. Gure Felipe trena, Ukuiluan gordeko dugu, eta Maitan eta Pepitxo, ez dakit, porruak landatzen jarriko ditugu. Eta nik zer egingo dut ba, turisma? Astoen kaka biltzen jarriko haut. Ik behiak zainduko dituk, Txiribiton, hori da. No. Ez, inondik ere ez. Basapizte honek, afaltzeko behi guztiak jango ditik, adar eta guztiz. Ia, jartzak Txiribiton astokak abiltzen, eta nik gobernatuko ditiat behiak. Opera, Txiribiton. Tira, begira. Baserria txirrirentzat. Eta guk, etxe dotorea erasiko diagu. Horixe. Eta oskailua handi bat erasiko dugu. Eta dena, xerria dagiz beteko diagu. Eta xerrarik onenak iretzat. Xerri, xerra, xurrok, xirrek... Aspergarria. Aspergarria gaiok? Bai ezaiz bainatuko gure etxe berriaren igerilekuan. Bostaxola, igeri egin nahi dudan bakoitzean, Miarritzeko hondartzara joango naiz, dakitxo? Ederra ongo baiz ba, turista guztiena horrean, baino jantzi La Rosa horrekin barregarri. Ara, Mirri eta Txiribiton, badakizue gauza bat? Gora baserria! Altza kalekumeak, trulalai, trulalai, trulalai. Altza kalekumeak, trulalai, trulalai.
Basurdea dena, ze arraio egin didazue zue bio niri! Txerri, gora boz izarretako hotelak! Baserriak, baserritarrentzat! Baserriak, baserritarrentzat! Arratxaldeon! Txirri, mirri eta txirribiton jaitxo txoloak! Ui, barkatu! Muñoñoak esan nahi nuen, barkatu! Bai, zaude lasai, mademoiselle, tira, guztiok egiten ditugu hankasartzeak. Gezurra, Mirri eta txiribiton ez dira inoiz erratzen, Tira, txiribiton batzuetan bai, baina mirri inoiz ere, nahi eta ere. Miagitzeko auzapeza nauzue! Eta hemengo biztan lehen izenean, opari linuragarria elkarri dizuen! Ez potolo ez, hori baina politagoa da. Gauzat, begira, hirukote honetako buruzagia ni naiz, eta beraz, negu jasoko dut oparia hiruron izenean, mister. Txoriflauten buruzagia izi. Kontxo, horixe. Bizileko bilari zareten ez, miagitzeko tokirik ederrena eskainiko dizuet! Baserriren bat apika? Ez da baserria! Orduan, jauregi jaseur. Antzerako zerbait, bai. Hemen duzue, kakazulo gaztelun mitikona sartzeko giltza! Eta orain, makortu, mesedez, ongi etorri beroa eman nahi dizuet eta... Ze hori? Eta ongi bili gaztelu berrian. Aizue. Hauzapez xelebrea duzue zuek miarritzen, Hazen olako kokotekoak ematen dituen. Eta usaia? Hori emakume zikin osoa, Ustel usaia zian, Ara, nik orain mirri eta txiribiton duda handi bat dut. Eta zuek ere entzun. Jauregi gaztelu horretara joan behar dugu, bai ala ez. Bai, gizona, oparia duketa! Ez. Bai! Ez. Bai eta bai! Ez eta ez. Bai! Begira, zaudete, gauza bat egingo dugu. Erabaki hartuko dugu, bai ala ez, baina kantuz. Eta zue guztiok lagunduko gaituzue. Bera, jauregi horretara ez joatea onena dela pentsatzen duzuenok, nirekin batera esango duzue. Ez! Ados? Eta beste guztiok esan behar duzue, bai, eta baietz, baietz. Alegia, bai edo ez. Bai, esan baietz lasai, jauregian biziguk besterik ez dugu nahi. Ez, eta inola ere ez, etxe txiki batean bizitzen baita errez. Ez, Bai, esan baietz lasai, jauregian biziguk besterik ez dugu nahi. Ez, eta inola ere ez, etxe txiki batean bizitzen baita errez. Bye.
baina oraindik ez dugu erabaki bai ala ez. Tira, ez hau karasorik. Gaztelurako bidean erabakiko diago! Bai! Ez! Bai! Ez! Bai! Finalerdian egin duten lan bikainari esker hementxe ditugu gure gaurko bi finalistak. Lehenengoak Magi Sabas izena du. Azkainekoa da, Euskal Dantzetan primeran aritzen dela esan di, eta bere lagunak agurtu nahi ditu, ez da? Ia zeintzu dian? Marian, Clara, Pauline eta Juliet. Ederki agurtu eta geratzen dira, muixo handi badiantzen diegu hemendik eta txaloak berarentzako. Animo, Ondo, eta hona hemen gure bigarren finalista, Elorri Itoitz Zuraidetarra, aizue. Patata frigituak izugarri maitu hemen ditu, eta baita eskubaloian ibiltza ere. Eta hori bai, hemendik bai bere lagunak eta bai bere sendia agurtu nahi du. Beraz, txalo handi bat gure neskatilarentzako. Eta bi finalistak ezagutzen ditugunez, eta hor dadila gure Felipe. Azaldu da gure Felipe! Ia ba, pixkanaka zenuz joango gara, eta gure lekuak hartuko ditugu. Beraz, Magi, zure txanda da. Animauta? Bai ala? Ba, hartu zure lekua, eta nahi duzunean hasi! Bi! Iru! Bezun eskado, martxa! Lau! Animo bakumea! Primeran! Ia! Zortzi, ederki! Bederatzi, ongi, Magi, ongi! Amagik bederatzi sartu ditu, primeran dago, eta orain Elorriren txanda da, beraz? Animo Elorri, jarri zure tokian eta aurrera! Eta nahi duzunean! Aipa! Hau Elorri, animo! Ui, egiten pizka batekin! Ui, ia! Ui, ia, sartu da, Venga Elorri, animo Elorri! sartuko da! Ba! Primera! Ongi! Ia! Bi! Ederki! Iru! Animo Elorri! Ui! Aupa! Osondo! Ederki bagoatzen danak aurrera! Eta ikus dezagun finalean zer gertatu dan. Lagunok, Magik bederatzi sartu ditu. Primeran dago beraz txaloa berantzako. Eta Elorrik ikusi duzuenez, 3 ikaskusketa sartu ditu. Beraz, gure gaurko irabazlea Magi dugu eta primerako ikazkin batentzat, primerako Elorrik erraketa dotore eta polita eramango du opari, eta zuen txalo ikaragarri hau. Eta Magik bizikleta ederra, txaloa bientzako ederki egin dut eta, Tira lagunok, opariekin biarritzetik bolita txikitxo bat ematera goaz. Ongi pasatzera, gero arte! Guazen! Ai, kaixo, arratsaldeon! Arratsaldeon! Bueno, gaur ekarri dizuet lagun berri bat. Iñasito. Atoz. Iñasito, begira zenbat jende dagoen gaur hemen. Iñasito! Ez jan nire aurrean, mesedez. Zenbat aldiz esan dizut ez jateko lanean ari garenean, Iñasito, dudarik gabe, zu zara edukazio gutxien duen apoa. Zu eta zu. Iñasito, ondo jarri. Mesedez, ondo jartzeko. Ez? Bale, orduan, hau, erabiliko dugu. Kili. Hori da, oso ondo. Ondo zaude, hasiko gara, batira, eseri hemen, Bueno, gaur...
Doministiku. Ai! Baina, zeta izea, Kontxo, ez garbitu zure sudurra nire jakan, Kontxo. Ez duzu musu zapirik ekarri? Ez duzu musu zapirik? Gaur nirea utziko dizut, baina urrengoa ekarri zurea, bale? Bueno, ea, atoz. Garbi-garbia dago, atoz? Hau da dena? Ea, saiatu berriro. Hori da oso ondo. Urrengoan bakizu. Beti, doministikoak egin ondoren, sudurra bukiak garbitu behar dira, bale? Bueno, ea, orain... berriro, ondo? Bale, orain... Inezito, alarma faltsua izan da? Bai? Bale. Bueno, orain... Ondo? Bai. Orduan... Iñazito. Iñazito! Ba berriro busti nauzu, goitik bera. Zer egingo dut orain? Zer egingo dut? Esan, mesedez. Oso ondo, nahikoa da. Oso ondo, nahikoa da. Mesedez, Iñazito. Iñazito! Iñazito, kendu paretik. Mesedez! Nahikoa da, Kontxo. Orain zu. Zu. Zer esan dizut hasieran. Doministikoak egin ondoren zer egin behar duzu? Sudurra garbitu behar duzula. Ea egin. Ez hemen, Kontxo. Atoz nerekin nahikoa da. Ea zure katarroa zendatzen dugun. Esan agur. Ba, nahikoa da. Oazen, Iñazito. Zer hemen. Agur. Txikitu egingo ditu, txirrimirri eta txiribitan mazoloak, bai! Edo etxera bidaliko ditut zuzenean, beldurrak eta izua jota utziko ditut, bai! Eta kaka egingo dute gantzetan bera! Erne biarritze, orain, nire gazteluko zaindariak aurkeztuko dizkizue. Franki eta Draki. Gora kakusina! Eta gora kakusain zikina! Aspaldiko lagunak dira, adiskide leialak, bai. Eta hiruron artean, sekulako triskontza, kalapita sortuko dugu gaur hemen, bai. Kontxo, badatoz hiru arlote horiek, xiliko gone. Azkenean iritsi gara gure gaztelu berrira, Bai. Nik nahiago nuen Miarritzeko hondartzara surf egitera joan, baina tira. Non ibili zara!
esango dizut, non ibili garen nahi gogoratzen, Baina zu nun esaren ibili, dutxatik ez zara pasa, Hau zaila! Mirri, meserez, errespeto pixka bat zor diogu, miarritzeko agintari gorenari. Kontxo! Bai, egia esan, gazteroko ikoilua garbitzen aritu naiz, eta horregaitik daukat txerri usain hau. Baina bestelani oso handretxokun eta garbia naiz. Bai. Arraxo itxiliton ba, Gaztelu horrela baldin badago horren zikina, ukuilua nola egongo den de Montreu. Bueno, txikito, iritsi da bagora sartzeko ordua. Egia da. Hemen dutzuk emandako giltza, urrezko giltza. Jopela txiribiton, Gaztelu hau etzaidak, bat ere gustatzen, ilun segok dana, Baina, tira, leio eta ate guztiak zabaldu behar ditiagu, pixka bat aireatzeko. Zabaldu ateak, zabaldu leioak, eta zabaldu nahi duzuen guztia. Ni bere alaitzuliko naiz. Mirrita txiribiton, leku hau zoragarria da. Leku hau mitikoa da, historikoa. Hago isilik, mesedez, bale. Hau, ibezaragoa du, biak itxusi mortalak zarete. Arratsaldeon, txirri, mirri eta txiribiton. Ongi etorri kakazulo Gaztelura. Hasteko, hori opari bat. Aintzinako altxiorraren mapa. Mila eskerrik asko. Wow, aizue, miarritzeko guztiak hain itxusiak atxarete. Mirri txiribiton. Begira, adizkide horrek eman diguna, altxor zahar baten mapa da. Vampiro itxusi hori, ire adizkide izango zuan, Nirea ez bintzat, Mirri txiribiton, ziur nago Gaztelu honetan liburutegi bat egongo dela, ziur. Beraz, liburutegire hortara joango naiz, konsulta batzuk egitera, modu horretan mapa hau askozazte hobeto ulertzeko. Tira, geldi zeitezte hemen eta segin nator. Txiribiton, olio, hau ez du jatekoa, kandela du, kandela. Txiribiton, nora hoa, hain askar. Bai, jateko zera bilatzena, itxoen pixka bat eta gero joango baitu elkarrekin. Bosa xola niri, Bosa xola, Dena joaten badira ere, Nik ez dauka bildurrik, Ez zaita xola bakarrik geratzea, Supermirri handiak ez dakiz zer den ikara, Nondik eres?
izango da altxorraren mapa aztertzen hastea, ondo iruditzen zaizue? Bai. Bai? Ba. Ea, ba. Ez dago inor, ez da? Ea, ba. Bidaiari ergela. Gaizki etorri izan zaitez. Kakasuloko gaztelu zaharrea. Gaztelu zahar honetan orain dela milaka eta milaka urte txima luze bat bizi zen gaiztoa oso eta pailazoak gonbidatzen zituen bere gaztelu honetara, baina bat bera ere etzen hemendik bizirik irten. Babolio! Zeabil piura barregarri horrekin. Jatekorik ez duke zer aurkitu, eta hori aurkitu behar. Pelaz, erki jarra dior eta irakurtzeak txintxo, altxorraren mapa. Noski, ez du eser ikusten, noski, alderantziz daukat jarrita. Hori bai. Ez du eser ikusten? Kandela piztuko diat. Hobeto ikusteko. Ea bada. Ea ba. Hasi irakurtzen, txiriton. Zer? Zer? Kandela? Moitute duan? Nik iztea moitu, Pela, txiribiton xoa bolio eixen. Atorrona eta hemendiko hobeto ikusiko du. Bizko. Ea. Ea, segi irakurtzen mesedez. Txiriton, nik ez diat kandela mugitu esetz, Ikusten? Ikerez? Ai, ama, orduan, nori izan da? Azkenean bai, kakazuloko espirituen atzaparretan zaudete. Gora kakusai zikina. Eta gora bere Andregai kakusina, gure erregina! Ondo, Franki! Ongi,
Draki! Bizeko utzi ditugu, orain 3. falta zaigu. Eta gero, sekulako festa egingo dugu. Bai! Guazen! Izkier, aztoratu da nator, ez dakizu ze gauza piloa jakin izan dudan liburutegian. Begira, dirudienez, gaztelu honetan bi monstruo beldurgarri bizi omen dira. Franki eta Draki, egia da? Bai! Eta gehiago. Ba, ez dakit jakingo duzuen, ez dakit jakingo duzuen, ba, Kakuzain gaiztoak orain Andregai berri bat duela, Kakuzina izenekoa, ez da? Ba, begira, ez irakurrian izan du denez, gaztelu honen jabea da Kakuzina, bai ala ez? Bai! Aizu, gauza bat. Orduan, lehen auzapezaren papera egiten ari zen emakume itxusi hori, etzen bada bera izango Kakuzina. Bai! Orduan, ez daukagu denbora galtzerik. Zaudete. Txipiton, etorri, ez galderarik egin, mesedez. Obeditu nik esaten dizudena eta kitxo. Tira, hartu hauek. Esango dizuek gero gertatu da, baina oraingoz zaudete isilik eta esan nik egindakoari kasu egin. Beira, ondo astindu hauek eta prestatu. Eta isileko, entzun. Astindu. Izango zerate, festa horretan gonbidatu nagusiak. Mirri, artillero! Chirri, dale fuego! Chirribiton, bukatu festa honekin! Atorre, izututa, zuek ere bildurtu altzarete. Bai? Aizue, enaiz sekula itzuliko zori gaiztoko gaztelu horretara, Ez da pentsatu ere, Lasai, heldu gara, tximista. Tximista, baina zero keria da. Odol beroa du zaldi honek, Gihartxua da, eta gainera, azkarra. Horregatik jarriot izen hori. Begiratu. Orain galopean topera, tximista! Eso! Orain trote alaian joango gara. Maitane, makinista postua utzi, eta aurrerantzean gazteluko kapitaina izango nahi. Kitxo, pepitxo. Ze gaztelu? Ze gaztelu izango daba. Kakazuloko gaztelua. Dagoeneko kurrikuluna bidali diet, Txirri, Mirri eta Txiribitoni kapitain lana eskuratzeko. Baina, pepitxo, ez duzu entzun. Gaztelu xistrin hori, Kakuzina maltzurrarena da. Kakuzina? Eta nora raio da Kakuzina? Kakuzai gaiztoaren Andregai zikina. Kakazagarra. Orduan, ez gara miarritzen geratuko? Ez. Ez gara iparraldeko hiri ederrontako biztanleak izango?
Sentitzen dut, baina ez. Baina, Pepito, zer egingo genuke guk, Toki batean bizitzen geratuko bagina. Ara, Felipe aspertu egingo litzateke. Eta hori bai, txirri-mirri eta txiribitonek faltan botako lituzkete, Euskal Herriko aurru guzti, txalo eta barreak, noski? Ja. Aupa mutil, ara, uste baino lehen itzuliko gara, iparraldeko txoko politia bisitatzera. Hori! Eta orain, jo txiribitua, bai? Beste herrialde batzutako umeak alaitzera ere joan behar duguta. Gustora joko nuke, baina ez Baina zer? Hainbeste gora berekin txiribitua galdu dudala. Horixe! Pepito astondoa! Maitane segurola, lasai. Segituan konponduko dut nire enkasartzea. Lagunok, lagunduko aldidazue Peliperi hotxe egiten? Bai, ea ba, denok batera. 1, 2 eta 3. Felipe! Felipe! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Txalo, pintxalo, txalo, pintxalo, katutxu mispila gainean dago. Bandago, bigo bandago, zapata berriei begira dago. Txalo, pintxalo, txalo, pintxalo, katutxu mispila gainean dago. Bandago, bigo bandago, zapata berriei begira dago. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.